Marti Izoztak kopeta eskeldu zuen errealitetaren soltzeko eta laburbiltzeko nire jaidura estimatuz. Esku gibelaz hau kantoietako garagardo bitxa kenduz, iarritsi zuen, ies joan zitzaidan, galderari. Ez duten behiarik txatxoren ikusteko. Mi beregia da. Ez gara irabata arro, urte latz haietan kumplitu genituen fanfarroikeriez. Mila bederatzi ehun eta laurogei hamaikan, Sesengo akordioaren ondotik, mugak ireki zirenean, hasi ginen Daniel eta biok, Ianaren xerkatzeaz asolatzen. Julieta zainetan zegoen. Melenga aire zairi zitzaigun. Atzeman ezazue bizirika alaz, segur naiz zerbait badakizuela eta ez didazuela ezer azaldu nahi. Dupont de Lacunaren kondaneatzeak nola bait salbatu gintuen. Baina Ianaren gorputzik ezen neon aurkitu. Klandestinitatean jarduteko estalkirik oberena zen. Dupont ez zen obendun, argiki. Ez dakit zenbat ordaintzen zaituen Daniel Elgebeltzek ikerketaren eramateko, baina presnago zu diruz laguntzeko. 2000, 3000, euro erran nahi duzu? Zer bestela, frankori baduzu oraindik ala? 3000. Miarritzeko itxasargiaren gaineko zerua gorrailtzen zioan. Hilbarritzeko holtzak uki garriki distirarazten zituen eguzki arrasatzaileak. Ur ere mukarmina miresten nuen Marti Izoztaren txosnatik. Moltsa ireki zuen. Argazki zarkitu honetan denok gaude. Martxismo ikastaldi batean, behorregin. Hortxe duzu, txatxo, potiko ederra. Emakumezko guztien gizona, bezain gizonezko guztien emaztea. Cesar zuen gerra izengoiti intimoa. Neork ez dezala jakin orain da gertu dizudana. Zaude lasai, zatorra bezain mutua naiz. Deituko didazu zerbait dukezunean, egunerokoa isten didan garaiko burua uste nazkagarriekiko aria ebakitzekoa dut. Hiendeak, lagun proximoak, anaiak eta arrebak tresnatzat geneuzkan. Kausaren zerbitzu itxuan geunden. Ez dut ulertzen Ianaren desagertzea. Inguru-minguru nabil malestruk rubikub zakar baketikin bezala, eta ez dut deus lortzen. Zampa-zampa igo nintzen autobus geltokira. Martik txabola zerratu zuen. Funtxean historio tristea zen Ianarena. Arrotasunak dolua zekarren, eta bize bersa. Buru handi iratzartu ginen goiz hartan. Ez nuen lasterka egitera jaisteko kalipurik ere. Ordez, eki izpiek mahai gaineko errautsak nola distirarazten zituzten beanenguen zukaldean. Noluen seietan joana zen lanera. Ahoa idor. Uitik tabernan urrupatu genuen Riesling ardo maitagarria loreatzen zen kopetaren aritzaldean ostikoka biara munetan. Alta, besperan, antzirik Iana Elgebeltz gaixoaren destino petrala hause solasian igatu ginen preziosekin eta zokorekin. Bokaleko lesbian speed dating entzutetzutik lagun banarekin etorri zelielako. Preziosen andraidea informatikan erregindutako neska meakoila zen, eta zokorena, aldiz, Hollywood Boulevard ospetsuan gurutza ziteken bularralde eta espain silikonatuekiko pin-up haietarik.